honetan Urretxuko Donardegi baserrian hasiko gara. Mikel Elgarresta abeltzain gaztea da, eta eliteko limusin ganadutegi bat gobernatzen du. Limusin ganaduaz eta abeltzainek egindako lan handia hitz egin digu. Albistegian, landa eremuko emakumeen nazioarteko eguna izango dugu hizpide. Eguna ospatzeaz gain, ondo merezita daukaten protagonismoa ere aldarrikatzen dute. Amaitzeko txango bat egingo dugu txakolinaren 3 jatorri izenetan zehar. Getariako txakolinak, Bizkaiko txakolinak eta Arabako txakolinak matxa biltzen amaitu berri dute. Mikel Elgarrestak limusin arrazako ganadutegi bat gobernatzen du Urretxuon. Donardegi baserritik Urretxu eta Zumarraga herriak edatzen diren ibarraren oso bista ederra dago. Donardegiko ganadutegia estentxiboa da. Animaliak ia urte osoan ez dira ukuluetan sartzen. 70 bat abelburu dituzte bizitzarako gehienak. Hau da, euren abere ederrak estatu osoko beste abeltzain batzuei saltzen dizkiete haien haziendak hobetzeko. Horrez gain, Euskolabel zigiluarekin eta haragi sortetan ere jartzen dituzte merkatuan. Urretxun gaude, Donardegi baserrian, eta arrazarekin, limusin arrazarekin ja 40 urteko ibilbidearekin, eta baserri bezala, generazio askotako baserri batean bai. Baserri inguruko larrei eta naturari esker, abere hauek askotan partekatzen dute espazio bera basa animaliekin, batez ere, orkatzekin eta basurdeekin. Bai, animali basatiekin ere, konbibentzia ez da erreza, ez? Gaur goizean adibidez behien bila juna izenean ere, kortzo bat base bilen hor zelaian, eta beti egiten dituzte pifia txikin batzuk, ez? Egia da udaberrian ere, basurdeekin eta ere arazoak izan ditugula eta izaten ditugula, mozteko ditugun landetan, sartu eta belarra danak arrotzen dizkigutelako, ez? Baina, ez da erreza, baina ala nola bintzat segin behar, beraiekin bizitzen. Mikelentzat gozamen hutsa izan da ganadua txikitatik etxean bertan ikustea. Lantegi batean lan eginda gero, garrantzi handiko erabakia hartu zuen. Limusin ganadua ahaztea. 40 urteko ibilbide honetan, ni txikitatik ezagutu da arraza bada, ez? Egia da, txikitatik afizio horiek dugula, gustatu egin zaigula arraza hau, eta orain niretzako pertsonalki egoera bat oso politia da, zetik arraza gustatzeigu, lana gustatzeigu, hemen entorno inguru honetan lan egitea ere gustatzeigu, eta orduan oso gustora egiten ari garen lan honekin. Gurasoak oso harro daude semeaz, Mikelek jarraipena emango baitio etxaldeari. Urte hauetan lortu deguna guretzako kriston satisfazio izan da. Egin ditugun lanak eta gauzak ere horrekin harro sentitzen gea, eta gero oain ondoren seme batek zuk egindako lan hori bintzet gustatu izana eta horren ondorioa ikustia, hori ja esango duke beste hizkuntza batetan esaten den bezala elsumun. Hazienda hobetzeko, euren jabetzako behiak eta zezen zoragarriak erabiltzen dituzte. Estalketa naturala zezen ikusgarri honekin egiten dute. Muskizeko beste limusin ganadutegi ospetsu batekin partekatzen dute. Eta hemen daukagu Tibo zezena, ez? Tibo zezena horrentxe 2 urte dauzkan zezen gazte bada, frantzitik erosia, eta azkenen urtetan egiten ari genuen formula horixe da, ez? Zezenak kopropidadean erosten ari gera, eta kasu honetan hau Bizkaiko muskizeko beste baserritar batekin erostu daukagu, eta formula hau oso interesgarria da, zeren 2 edo 3 sozioen artean erosiezkeo zezenak egiten dezuna probatu azkarrago, eta bere umeak eta ze formakoa diran, ze produzio ematen ari dan, lehenago ikusten dugu, ez?
Aberekinen hazia ere erabiltzen dute, batez ere neguan. Hemengo zezen batzuek zentro horretan amaitzen dute. Behi hau da ternua zezenaren ama, ternua momentu hobetan aberekinen dagoen hazitako zezen bada, inseminazio artifizialerako, eta guk bi teknikak erabiltzen ditugu, ez? Udaberri udara partean egia da, eta udazkenean aldan bitartean mintzet ganadua kanpoan edukitzen dugu, eta orduan zezenarekin estaltzen ditugu. Baina negu partean behiak barruan daudenean, inseminazio artifiziala erabiltzen dugu, eta teknika danak pixkat saiatzen gara erabiltzen. Eta egia da, horrelako kalidadeko behiekin, ume honak botatzen dituztenean, beste ganauzaleke hobetzeko modu bat dela, geuk egiten dugun bezala, ez? Animali ozezen honorik bilatu, gure etxaldea ere hobetzeko intentzio horrekin. Etengabe ari dira ganadutegia hobetzen, batez ere helburu hauei begira. Erditzeak erraztea eta abere menditarrak eta otzanak lortzea. Abereen patxada ikusita, garbi dago oso otzanak direla. Grupa oso on baduen behi bada, oso zabala hanketan hemen trokanter eta iskioietan, gero bizkar gainean ere zabalero hona ditu, lomoko espesore honarekin, ez urfinak importantea da oso, eta arraza honetan beti ikur bat izan da, ernaltzeko errestasunerako, eta baita ere, gero azkenen hiltegira joaten direnean, kanale hobeak ateratzeko, ez, desperdizio gutxiagorekin. Eta urteetako lanaren poderion, baita ere lotzen nahi gana, bilatzen nahi gana da, behiak ere funtzionalek izatea, errape txikiekin, titi motxekin, eta orduan txalakazi eta beraien bizi luzaroa ere luzeago izateko. Eta gero gure manejoan oso importantea da, behiak ahalik eta denbora gehienean kanpoan ibiltzean, ez? Bat beraien osasunarentzako, bi beraien txalen osasunarentzako ere bai, eta gero hirugarrengo, hemen orografiak ere asko baldintzatzen gaitu lanerako, lautada batzu badaude, baina aldapa gehien bat, orduan beraiek egiten dute mendik eta belardi garbitze lan hori, eta gero Euskal Herria hain berde politia ikusten degunean, arrazoietako bat animalioen lana da, ez? 40 urte arraza honekin lan egin ondoren, Donardegin badakite hobekuntza nabarmenak lortu dituztela. Gure kasuan lehenengo behiaetetikan, erosi genitu lehenengo behiaetetikan, inorketzuela 200 kiloko kanaletara iritsi, eta 40 urteren buruan, lehengo urtean adibidez, 700 kilo pasako behi bat hil genduela, ez? Eta orduan, azkenen danan lan badago hemen atzetikan, bai elkarteak, bai teknikariak, bai ganaduzaleak geuk, eta berekinek berak ere bai, ez? Eta lan lentua baino netzako firme bat izan dela, eta gutxinaka eginez, neurri hauetara, maila honetara iritsi gerala. Duela gutxi, Euskadiko eta estatuko limusin arrazaren lehiaketak egin dira. Berriz ere agerian jarri da Euskal abeltzain guztien lan ona, ganadua hobetzen beti. Gure filosofian ere, txapelketek ere garrantzia handia daukate, zeren guk egiten dugun lan hori gustatzen zaigu gero plazan erakustea, eta era berean, juten geranean, beste ganaduzalek ere, zelan egiten ari den ikustea gustatzen zaigu, ez? Egia da, danak asko betzen ari gerala, maila urtetik urtera handigoa dela, eta niretzako pozgarria dela, zetik azkenen limusina arraza ikusten da, arraza badala, geroz eta animali gehiago dituena, eta orduan, moda kontua bakarrik ez, errealitate bat ere badela, arraza hau funtzionala dela, arraza hau bere doaien gatikan errentagarria dela, eta orduan, danantzako berazgarria era hortan. Gero eta limusin arrazako abelburu gehiago daude erroldatuta, baina batez ere, gero eta abere hobeak lortzen ari dira. Donardegik eta antzeko ganadutegiek egiten duten lanari sortzaio hori.
Hilaren 15ean, Landa eremuko emakumeen nazioarteko eguna ospatu zen. Euskadiko lurralde guztietan ospatu ere. Erakundeek eta nekazaritza elkarteek ekitaldiak antolatu zituzten. Bizkaian adibidez, Foru Aldundiak topaketa bat antolatu zuen Derioko baserri antzokian. Bertan, lurraldeko 30 emakumek hartu zuten parte, Landa eremuko emakume elkarteen izenean. Amaia Barredo sailburuak hitza hartu zuen, eta bereziki 2 gauza azpimarratu zituen. Landa eremuko emakumeak ahalduntzeko egindako alegina, eta oraindik egiteko dagoen lan handia. Gaur urriak 15 Landa eremuko emakumeen nazioarteko eguna ospatzen dugu, emakume gure landa ingurunearen garapenean eta jasangarritasunean egiten duten funtsezko ekarpena aitortu eta ospatzeko. Landa eremuko emakumeen parte hartze soziala eta politikoa funtsezkoa da berdintasun eraginkor baterantz aurrera egiteko. Landa ingurukeneko emakumeak beste eremu batzuetan bezala, eremu pribatura baztertu izan dira tradizionalki. Landa eremuko emakumeen nazioarteko eguna ospakizun eta aldarrikapen eguna da. Txakolinaren 3 jatorri izenak, Arabako, Bizkaiko eta Getariako txakolina, jotake ari dira mahatsa biltzen. 3 jatorri izenek gauza bera esan digute. Eguraldiaren ondorioz, mahats bilketa atzeratu eta kantitatea murriztu dela, naiz eta kalitate aldetik oso uzta itxurosoa izan. Alfombra bat bezalakoa den mahasti honetan, Arabako Artomaina upategiari oso gutxi falta zaio mahats bilketa amaitzeko. Esan dugun bezala, uzta kalitate honekoa izan da eta dagoeneko hasiak dira jatorri izeneko txakolin berriak prestatzen. Aurtengo urtea, bereziki korapilatxua izan da. Lehen arazoak, udaberrian izan ziren. Zenbait lekutan egindako izotza zelata. Bestalde, oso erne ibili behar izan dugu ziklo vegetatibo osoan. Mildiua presente egon baita hasieratik bukaeraraino. Eta azken unean, mahats bilketaren bezperan, eguraldi honekin, hau da, bero egun hauekin eta euri egun hauekin, botritisa agertu da. Eta horrek ederki korapilatu digu mahats bilketa. Labur esan da, urte benetan korapilatxua izan da. Erne egon direnek eta arreta handiz ibili direnek kantitate aldetik ez dute oso uzta oparoa biltzea lortuko. Hala ere, kantitatearekin sortu zaigun desoreka, kalitatearekin konpentsatzea espero dugu. Uztaren kalitatea onargarria izango baita. Calidad aceptable. Getariako txakolina jatorri izenari ere oso gutxi falta zaio uzta biltzen amaitzeko. Eguna argitu eta berehala, Hondarribiko Iruzta upategian bada mugimendua. Mahatsa biltzeko beste egun bat hasi da. Jaizubia auzoan dago, Jaizkibelen oinean oso ondo zaindutako lursaile zinguratuta. 19 hektareatan Hondarribi zuri daukate eta beste hektarea terdian Hondarribi beltza. Euria egin du eta atertu badu ere, mahats mordoak eta hostoak bustita daude. Patxi dugu Iruztako landa arduraduna eta 5 mahats biltzailez osatutako kuadrilla zuzentzen du. Pixkanaka, mahats mordoak bilduz doaz, parra eran jarritako mahats ondoak dira, Getariako txakolinean ohikoa den bezala. Eguraldiaren ikuspegitik ezohiko urtea izan da eta Patxik emaitzak erakutsi dizkigu. Uzta atzerapenez etorri da, baina mahatsaleak osasuntsu ari dira sartzen upategira. Horri esker, jatorri izeneko txakolin bikainak egingo dituztela esan digute. Pixkat beranduago heldu da dena,
ze euriak eta ez da laguntzen ari, eta bueno, hartuko dugu matxa grado pixkot bajo xigokin, eta azidezare alto xigo honen da. Mahatsa biltzeko lanak gogorrak dira beti, baina eguraldi txarrarekin are korapilatsuagoak. Mahats mordoak helduta eta prest daudela begiratu du Patxik, upategira ezin hobeto iritsi behar dirata. Lukuak mahastian uztea arriskutsua izan liteke. Gainera, laborategietan mahatsaren heltze puntua aztertu dute dagoeneko. Orain ikusten dugu ja matxa ja pixkat horitu dela, bigundua dago, azukrea hartu arekin ja, eta ikusi dugu laboratorioan daudela ja behar ditun parametroak baditula ja, bai azideza eta bai graduare bai, eta ja bodegan sartuko dugu ja. Mahatsa upategira eramateko, Iruztan ibilgailu txikiak erabiltzen dituzte, oso praktikoak baitira mahasti barruko joan-etorriak egiteko. Eguraldiaren arabera, beste kaxa batzuk erabiltzen dituzte mahatsa lehor iris dadin prentsara. Euriarekin egiten duguna da gaur ez, gaur kaja itxiakin gaude, baina euria den egunetan egiten duguna da rejillako kajetan jarri eta gero leku idor batian utzi eguna pasatzen, gero eguna bukatzean ja tinatan botatzeko. Parraeran jarritako mahatsondoak biltzen ari dira, baina Iruztan beste teknika batzuk ere badituzte, besoera eta Y-era. Patxik azaldu digu dena. 3 motatan landatua daude, parraletan, dela forma tradizionalena oain arte ikusten zena getariko denominazioan, eta guk apostatu dugu baita espalderarekin eta baita Y-arekin. Azkenian parraletan jartzen da, leku txarretan eta eskuz lan egin behar den tokitan, egiten dugu dena parralean, eta gero espaldera mekanizatzeko aukera gehiago emate ditu. Eta gero Y moduan daudenak, open gable ere deitzen digunak, hori guain probatzen nahi gara, eta mateu resultatu honak ematen nahi dela, eta hori ditugun hiruek. Besoeran jarritako mahatsondoetan uzta biltzeko makina bat erabiltzen dute. Horri esker, mahatsa askoz lehenago eraman dezakete upategira. Makinarekin ditugun abantailak dire, gehien bat, jendia kostatzen da jendia harrapatzen, eta makinarekin jende gutxioekin egiten dugu alde batetik, eta bestetik duen abantaila baita da, ez dagoela denbora askorik mahatsa biltzen dugunetik, prentsara sartzen den arte. Denbora aiz gutxian hartzen dugu mastian, eta segiduan dagoia prentsatzen. Mahatsa upategian dagoenean eta kalitate onekoa denean, denek lasaitasun handia sentitzen dute. Lasaitasun hartzen da, ze aizara urte guzian hau zaintzen, da ikusten duzu azkeneko hilabetetan euriakin beldurra duzu, botritis hasiko den, oez, eta bain ikusita dena barrenea sartzen nahi dela, arazoiek gabe, lasaitasun bat egia. Iruztak txakolin nautatuen alde egin du. Eta hori izan du ikur 2012an sortu zenetik. Enoturismoa marinaren ardura da, hark berak kontatu digu upategiaren jatorria. Iruzta bodega proiektu familiar bat da, eta 2012an ireki zen publikora. Iruztaren objektiboa zen alde batetik Hondarribiantzako txakolina egitearen berreskuratzea, eta baita ere, eta oso importantea, nola hondarrabi zuri eta hondarrabi beltza mahatsarekin oso txakolin elegante eta gastronomikoak egin daitezkela erakustea. Upategian, enoturismoa lehenetsi dute beti. Bai, hasieratik Iruztan enoturismoa eskaini dugu, eta gauza importantea iruditu zaigu beti gure
txakolinaren historia eta gure produktuen kalitatea jendeari erakustea. Orduan, hemen bodegan bizita gidatuak egiten ditugu eta baita taberna bat daukagu gure txakolinak ezagutzeko. Orain upategi barruan lan egiteko unea da, hilabete gutxi barru, Getariako txakolinaren beste uztaldi eder batez gozatzeko aukera izan dezagun. Bizkaiko mahastizainak ere fase berean daude eta dagoeneko hasi dira Bizkaiko txakolinaren ardo berriak prestatzen. Magalarte Lezaman dago, jatorri izeneko upategietako bat da, eta 2001 geroztik egiten dute txakolina, Zamudioko Magalarte baserrian 1870ean hasi baziren ere txakolina egiten autokontsumorako. 12 hektareatan lantzen dituzten mahastiei esker, Bizkaiko txakolinaren 5 marka botilaratzen dituzte. Hoien 85% Hondarribi zuri barietatekoa. Andoni nekazaritza ingeniari eta enologoa da, eta 8 urte daramatza Lezamako Magalarten lan egiten, Iñaki eta Pili gurasoek eta aurreko belaunaldiek egindako lan handiari jarraipena emanez. Lorategi antzeko mahasti ikusgarri hauetan, mahatsaren heldutasun maila egiaztatzen dihardu. Azken urteetan izan den uste baino apurtxuet atxeratuago dator, eta emoten dugu atxine bezala, duela 20 edo 25 urte bezala, usta etorko dela urrian. Irailean orain hasi gara eta bodega batzuk sartu dute fola, atxineko variedadea, Rieslina, Chardonnaya, variedade arinagoak, eta Hondarribi zuri eta Hondarribi zuri zerratea emoten dugu urrirako etorriko direla. Andonik, hausa zartutako mahatxaleekin bete du kopa, gero upategian aztertzeko. Aurten auki dugu suerte txarra, ezta? Ja dekogu lepoa esama bere txarto egun guztie gora begira ez dira auki dugu udaberri oso komplikatue. Ude bere aurkeztu zan oso beroa, epela, temperatura altuek, gero apiri ebele izan zen nahiko beroa, landara oso harin etorri zan, oso harin hasi zan brotetan, bai da egia izosketak eta ez direla egon, baina hain harin etorri zan, gero etorri zala maiatxa eta ekaina oso hotxak, umelak, eta egun argi gitxigaz, ezta? Argi gitxigaz. Eta horrek zer dindeu, kondizio oso txarrak, loraketarako, matxan loraketarako, eta ez dakit ikusten dozuen, baina dauz garo batzuk, ez dauzela ondo formata, ezta? Deki ez dauz sarratute, ez dauz ondo formata, txiki geratu dire, eta horrek gure dugu esan, aurten usta txikitxoago egiko dugula. Magalarten, belaunaldien arteko erreleboaren erronka lasai hartu du Andonik. Gazteek sektorearekin bat egitea da jatorri izenaren erronka handienetako bat. Releboaren presioaren inguruan, ez dut inoiz bez jasan familia aldetik inolako presiorik. Azkenean nire familian 5 generazio desberdinetan bakarrik 2 pertsonak, nire birritite eta bere aita bizi izan dira nekazaritzatik. Eta ni bere horretan nabil, eta saiatuko gara alik eta hoberen egiten, honetaz biziten, eta era duin batean bizitza aurrera ateraten. Andonik erakutsi bezala, mahats mordoak ez daude guztiz osatuta. Kantitate falta nabaria da, baina aireztatuta egotea ona izan daiteke lukuen kalitaterako. Bai da egia, gero sanidade aldetik oso sano dagoela,
eta botritisa edo humedadearen ondorio sortzen den gaixotasuna orain garaia honetan, ez da agertzen hain errez, ze mordak leku gehiago dako hasteko eta garoak ez dira apurtzen, ezta? Eta igual alde horretatik aurten suerte handiago aukiko dugu. Emoten dugu orain euriak bai, baina temperatura ez direla asko igoko, eta horrek bere laguntzen du. Temperatura beroekin, beti errezago usteltzen da, ezta? Azkenean ja matxa heltzen den, ja. Andonik upategira jo du, kopa bete mahatx eskuan duela lagina errefraktometroan aztertzeko. Mahatxa biltzeko goizegi dela dio emaitzak. Lagin honegaz, gure masti guztietatik hartzen dugu morda desberdinetatik, leku desberdinetatik garo hauek, eta egiten duguna da nahaztu, apurtu plastiko honetan, eta era orientatibo batean badakigu zenbat azukre daukagun lagin honetan. Lanean emaztian 2 pertsona dauzkagu, eta gero upategian egoten gara nire aitani, eta Elena baita gu bere emaztian egoten gara noski, baina batez ere upategian Elenaren lana goraipatu behar da, berak guk muestra orientatiboa da, baina berak egiten deuz analitikak, laboratorio bat daukalako, ardo batek izenekoa, eta bertan neurtzen da pH-a, gradu alkoholikoa, garrastasuna, parametro asko, vendimiaren data neurtzeko, ezta. Kasu honetan, gutxi gora bera 11,3 gradu dauzkagu, orduan nik uste dut, oraindik astetxo bat falta dakola batzeko. Sanidade aldik ikusten dozkun, eta garrastasunarekin batera, horrek ekarriko dugu ustaren data. Astebete geroago, Magalartera itzuli gara, oraingoan bai, mahats bilketa ikusteko. Finkaren sarreran pilatutako kaxak haize bortitzak bota baditu ere, goiz atsegina da. Aurtengo eta aurreko kanpainako patxak ere ikusi ditugu, pixkanaka ongarri bihurtu eta lursailetan barreiatuko dira. Lantaldeak mahatsa biltzeari ekin dio. Errenkadetan banatuta, lursailaren behealdera hurbilduz doaz, mahatsez betetako kaxak mahasti ondoan utzita. Iñaki traktorearekin etorri da, kaxak zamatu eta upategira eramateko. Kontuz garraiatu behar dira, hondatu ez daitezen. Egun horretan bertan prentsatuko duten mahatsa zaritu zaigu Andoni. Urten urriak bederatzi, heldu da momentua, mahatsa hauek eguerdian prozesatuko ditugu, eta gero barriketan sartuko ditugu, fermentazioa eta 6 hilabeteko kriantza bat egiteko. Hondarribizuriko lursail batean, Andonik uzta murritz baina guztiz osasuntsu baten emaitza erakutsi digu. Partxela zati hori batu dugu, Hondarrabi zuri zerratia, oraingoan hau batuko dugu, Hondarrabi zuria, begiratu ze polita dagoen matxa, oso saia aurten 2024ko usta, olako matx mordak lortzea, bakarrik partxela berezietan lor daiteke horrelako matxa, eta orain hasiko gara berau batzen, gustako litzaiguke heldutasun puntu apurtxo bat gehiago lortzea, baina urten ezinezkoa da, garai honetan ja matxa bere puntura heldu da, eta batuko dugu gure ardaba egiteko. Arabako, Bizkaiko eta Getariako txakolina jatorri izenetako ardo berriak merkatura noiz iritsiko herrikan gaude. Txakolin handiez gozatzeko unea izango data. Orain, upategien isiltasunean, kalitate handiko lehengaiekin egindako ardoak prestatze bidean dira.